dezagun, eta mi esker gaur gurekin egoteagatik. Ainoari eta bioi, lau urte hauetan, EH Bildu Gipuzkoan egindako lanaren balantzea egitea eskatu digute. Eta ez da lan makala. Baina hasteko, lau urte atzera egin dezagun, memoria freskatu. Foro aldundiko eredua zein zen gogoratzeko. Gobernu eskuindarra, eredu kapitalista zeukana, kontsumitzaile basatia, txikitzailea, errautzaren laguna. Orduan, aberatzenak privilegiatu egiten ziren. Lagunen mesedetan egindako politika zegoen. Hau da, klientelismoa. Ez hitzagun gustatu aurkitu genuena, ez da herritarren gehiengo bati ere. Horregatik, jarri zuten gobernatzeko konfiantza gure gain. Herritarrekin batera, Gipuzkoa berria eraiki genezan. Eta manos a la obra, jarri ginen. Lehenengo ikusi genuena aldundira sartzeakoan, hautsa sobran zegoela izan zen, eta alfombrak hartu eta astintzeari ekin genion. Baina lan hartan jarri ginenean, alfombren azpian, espero ez genitun sorpresak arkitu genitun, horretako kontratuak, lagunentzako opariak, eta angulak ere arkitu genitun. Hori bai, arkitu ez duguna izan da, antza, muitu dien, ehunka, tonaka, lurrak izan dira. Eta hori horrela, ba, hasi ginean, aldunditikan gauzak beste modu batera egiten. Zintzotasunez, gardentasunez, eta nola ez, herritarrekin batera Gipuzkoa eraikitzen. Parte hartzea ez da eslogan bat, marketing hutsa guretzat. Herritarrek erabaki politikoetan parte hartzea EH Bilduk dakarren aldaketaren simbolo nagusia da. Herria gara, herritarrak gara, eta gu bezalako herritarrak gurekin egon dira erabakitzen. Berdin, Tolosaldeko autobus zerbitzuari buruz, berdin auzo ala herri izan nahi duten Igeldon. Herritarren parte hartze prozesuak eta harremanak gainera euskaraz garatu dira. Lehen aldiz, euskara lehenesten duen hizkuntza politika garatu da. Jauzi kualitatiboa eman dugu. Eta ez bakarrik arlo honetan. Gobernu euskalduna eta euskaltzale izan dugu. Eta baita ere, lehenengo aldiz, gobernu feminista izan dugu. Porque somos las hijas y las nietas de aquellos miles, de aquellas cientos de mujeres que nos han enseñado el significado de la palabra lucha, esa lucha que emprendieron por el derecho a todas debido. Y ha sido el feminismo y es hoy día parte de nuestra seña de identidad política y es por lo que en estos 4 años hemos estado trabajando para frenar la precarización de la vida de las mujeres, para dignificar las condiciones laborales en los sectores más feminizados, para hacer uso del derecho a decidir a quién y cuándo queremos querer, a fin de cuentas para garantizar nuestra libertad a decidir cómo queremos ser. Y hemos fortalecido además este trabajo y las políticas de igualdad y lo hemos hecho de la mano del movimiento feminista. Así que cuando echamos la vista atrás, no nos dejemos llevar pensando solo en el debe, en lo que todavía nos falta por hacer. Que no nos cueste darnos cuenta de lo que este gobierno tiene en su haber, que es mucho. Porque hace 4 años afrontamos una crisis sin precedentes. Nos estaban haciendo una guerra de clases desde arriba y nos iban ganando. Antes de nada, debíamos responder a las urgencias. Dicho de otro modo, que la crisis social no se convirtiera en una crisis humanitaria. Y lo hicimos. Hicimos de la política social nuestra principal política. Hoy podemos decir orgullosas y orgullosos que Gipuzkoa es un territorio absolutamente libre de recortes sociales. Porque en plena crisis, mientras el sistema se estaba desmoronando a nuestro alrededor, mientras el PP y el PNV se cargaban el estado de bienestar, pusimos pie en pared. Dijimos no a los recortes, pero no nos limitamos a hacer eso, no nos limitamos a resistir. También hemos ampliado los derechos de miles y miles de guipuzcoanas y guipuzcoanos. Porque como dijo Arnaldo Otegi, no nacimos para resistir, nacimos para ganar.
Baina horretarako guztirako nahita ez, baliabide ekonomikoak behar dira, dirua egon badagoelako, baina banatu egin behar da. Gehien dutenek gehiago ordainduz eta baliabide publikoak beharrezkoak diren gaietara bideratuz. Norabide horretan, justizia sozialean oinarritutako fiskalitatea burutu dugu. Argi daukagu, politika ekonomiko berena, jendarte gastuan inbertitzea dela. Honek, ekonomia aktibatu eta enplegua sortzen duelako. Baina, argi daukagu ere, sektore publiko indartsua lortzeko, milaka langileren lanbaldintzak babestea derrigorrezkoa dugula. Esta ha sido una de nuestras obsesiones. Es una muletilla de toda la oposición político-mediática hablar de las obsesiones de Bildu. Y tiene razón. Nos obsesiona la defensa de las débiles frente a los poderosos. Por eso, desde quienes trabajan en la obra pública hasta el ejército de mujeres dedicadas al cuidado, pasando por el personal de limpieza, han visto en este gobierno un compañero de lucha. Ez dugu onartzen langileen zapalkuntza eta esplotazioan oinarritzen den eredu ekonomiko bat. Beste eredu ekonomiko justuago bat eraikitzeko pausoak eman ditugu. Enpresa txiki eta ertainak politika publikoen protagonista bihurtu ditugu. Isteko arriskuan dauden enpresak zabaltzeko neurriak jarri ditugu martxan, Bergarako kandirekin egin dugun bezala. Bitartean, betiko errezetekin jarraitzen du oposizioak. Ez dute inolako alternatibarik eskaintzen. Eta honi buruz ere hitz egin beharko dugu oposizioaz. PNV, PP eta PSE, eskuineko tripartitua, Euskal Troika, nola definitu hauek egindakoa? Nekagarria, antzua, oztopatzailea, ideia gutxi eta ekarpen usalak. Eta gainera, hau nahikoa izango ez balitz, lan zikina egin dieten morroiak izan ditue. Inzentzu saiarekin somatu ditu Rojigualdarekin bazterretan eta langileen eskubideak zapaltzen aitu dienak. Edo bestela esan da, Adegi, Urkijo eta Munilla hortxe inguruan izan dira. Eta horiek bilakatu nahi izan dute gure sai politikoak. Zerbait ondo egingo gendun ba, hauek ere bueltan ibiltzeko. Baina broma kalde batea lagata, momentu gogorrak ere izan ditugu. Ta inzuzen ere, herritarrei emandako hitza betetzeagatik. Alegia, errauskailua gelditzeagatik, diputatu bat Alduntzin jauna zensuratua izan baitzen. Beste batzue jarraitu zuten diputazioan Juan Karrek hasitako lana. Eta hemendik guk eskerrik beroena eman nahi diegu gobernukideei eta herritarrei Gipuzkoaren alde egin duten lanagatik. Milesker bene benetan. Plazerra izan da zuekin lan egitea. Baina historia hau ez da bukatzen hemen. Aurrera jarraituko dugu hurrengo hilabeteetan eta urteetan. Gipuzkoa berria eraikitzen. Eskerrik asko.